Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Aupa lagunok, gaurkoan Uztarrotzera hurbildu gara. Uztarrotz, Nafarroako ipar-ekialdean kokatzen den herria da. Zehazki Pirinioetan, Erronkariko bailaran. Hemendik Otxogorrigaina igoko dugu, 1920 metro dituen mendia. Hemendik Uztarrotzetik hasi, Mintxatetik pasa eta bertatik Barazea, Otxogorrigaina eta Lakartxela ikusteko aukera izango dugu. Baina gure helburua Otxogorrigaina da. Gaurko ibilbidea 26 kilometro izango dira. Oso luzea da. Baina hasierako zatia nahiko lasaia da eta gero poliki-poliki aldapan gora joaten gara. Azken 3 kilometroak dira gogorrenak. Beraz, esan dizudan moduan, 13 kilometro gora eta beste 13 bera egingo ditugu ibilbide berdina eginez. Hemendik Uztarrotzetik hasiko dugu ibilbidea. Gaurkoan eguzkia daukagu. Beraz, kanpoan, justo, herritik aterata daukagun iturrian, ura hartu, motxila beten eta bagoaz gora. Otxogorrigaina mendia, Nafarroa eta Lapurdi artean kokatzen dugu. Erronkariko bailaran barna. 1920 metroko garaiera duen mendia da. Eta bertara igotzeko, Uztarrotzeko herria aukeratu dugu. Naiz eta Larrau edo Larraine mendatetik ere igotzeko aukera dagoen. Ibilbide luze baten aurrean gaude. Mintxateko arroietik barna, pista hartuz, Barazea mendiko lepora iritsiko gara. Bertatik, Belagua Larra zonaldean sartzeko aukera izanik. Nafar Pirineo sakon honetan, saiak behatzeko aukera izango dugu. Aldi berean, lehen goimendi hauen edertasunaz disfrutatzeko aukera izanik. Mintxate arroia ezagutuz eta Pirineo handian sartzeko ibilbide aparta da. Denborarekin hartu behar dena, baina benetan merezi duena. Bagoaz poliki-poliki Otxogorrigaina igotzen. Esan dugun bezala lehen, borda hemen azpian utzi dugu, eta poliki-poliki Barazeako lepora igo gara. Hemendik Barazeako magaletik poliki-poliki Otxogorrigaina eta beste aldeko lepoa, beste alde Barazea dagoen lepoa iritsiko gara eta hortik Otxogorrigaina daukan aldapa gogor eta maldatxura. Hemendik ikusten duzu atzean Lakartxela daukagu. Beste ataletan egin dugun Pirinioetako beste mendi bat. Bagoaz aurrera. Lagunak, bagoaz poliki-poliki Otxogorrigaina tontorrera, 1903 metrotara dagoena. Esan dugun bezala, Barazea lepotik gatoz, Barazea hemen ondoan eskuinan geratzen da eta magaletik egin dugu. Orain, Otxogorrigaina eta Barazea bereizten duen lepoan aurkitzen gara. Eta hemendik, gerrea jarraituz, izugarrizko vertikala daukagu. 300 metro desnivel positibo dituena eta apenas 600-700 metro eskaz izango dituena. Beraz, indarrak hartu, ura edan eta bagoaz. Egunon, eta onkixin Erronkariko bailarara, Uztarrotzeko herriskara, eta Otxogorrigaina mendiko ingurumen ezagutzara doan saio honetara. Saiatuko gara, zuen ganatzen, hemendikan Otxogorrigaina mendiko
eremuaren natura. Ea sortea dugun eta onkixin. Bueno, hemen Uztarrotzen, Otxogorri gaineko bidean, bi erreka aurkitzeko aukera dakagu. Bat Uztarrotze ibai bera, edo erreka bera, gero eskarekin bat, edo belagua errekarekin bat egingo duena, eta eska ibaia osatuko dutena, eta ere Mintxateko erreka. Hementxe gaur, egun berotxo hontan, zenbait ezaugarri berezi ikus ditzakegu ibai hauetan. Askotan, higatu egiten duten ibai ertzeak. Hemen argi ikusten da zenolako kolpeak eta zenolako lurgeruza dauden, konglomeratuetako pixkat geruzak osatuz. Urtez eta urtez, ibaia hemen Erronkaritik jaitsi izan da, eta horrelako egiturak formatzen ditu gero geomorfologikoki. Ere ikusten da uraren gardentasuna. Hemen justo freskotasun hau, pixkat goiko eremuetako edo menditontorretako ezetasunez osatutakoak orain udan. Gero, udaberrian, elurte eta izotzaren urtzearen ondorioa izango dena. Ikusten dira arraintxoak, txikitxoak. Askotan leku hauek izaten dira fretza iteko edo arrain txikiek ugaltzeko lekuak, beti harri koskor xumeetan aurkitzen diren ur geldoetan. Eta askotan oso argitsua direnak. Fija zaitezte, hemen justo higatu egin da, eta oso gai organiko gutxi duen errekatxoa da, gardena, eta, bueno, gauden urtarorako ura nahiko hotza dago. Hemendikan gora eta bera, zapaburuak, segurazki apoen zapaburua direnak, sorgin orratzak eta burruntziak, ere pixkat, mendikan pasatu egin da bat, eremu hauetako erreka hotz eta mugitu horien ardatzak direnak. Eta tximeletak ere, askotan, higatutako ibai ertze horiek eremu gezak izaten hori dituzte, eta intsektuak etortzen hori dira ona pixkat gai organiko horietaz elikatzera. Ere justu ikusten dugu, hemen bestaldean, zubiaren egitura. Eta ikusten dugu animaliek zeharkatu dezaten egitura ere osatuta dagola. Askotan, leku zubiak dira atropeiatu egiten diren lekua. Batez ere, zubiak eta ibaiak bat egiten dituzten leku horietan. Funtseskoa da pixkat gure errepideen permeabilizazio edo iragazketa hori, ez? Ze azkenean jasangarritasunaren helburua izan behar dugu eta gure garapena ez murriztu, baizik eta planetaren eta beste espezieen garapenarekin bat egitea, ez? Ez bakarrik gizakion garapena, baizik eta gure naturaz gu bakarrik espezie bakar bat gara, eta besteak faltatzen direnean faltan botatzen ditugu, eta bai elikagaia direlako edo eta desagertzeko zorian daudelako beste espezie guztiak beharrezkoak dira eta helburu horrekin gure garapen jasangarriago bat helburu gisa hartu behar dugu.
Bueno, hemen fijatzen bagara, harri honen gainean, badago izaki bizidun bat, badago intsektu bat, oso berezia dena, trikopteroa deitzen dira, eta hauek animali iragartzailea dira. Urek ekartzen duten gai organikoetaz elikatzen dira, eta badaude beste animalia batzuk hauetaz elikatzen direnak. Adibidez, urzozoa. Urzozoa trikoptero jate ditu, eta aldi berean trikopteroek uretako gai organikoetaz elikatzen dira. Baina oso gutxi egon behar dute. Bakarrik oso ur garbietako eremuetan bizi dira. Hau bezala, uztarrotze eta mintxateko erreketan bezala. Ura garbia ez balego, trikopterorik ez zen egongo. Eta trikopteroen faltarekin urzozoak ere desagertu egiten dira. Beraz, hau izango litzateke kate trofiko honen elementu basikoa edo. Askotan, ikusten dugunean, hegazti indikadore bat urzozoa bezala, badakagu ezagutza zientifikoa jakiteko ur horiek garbiak ala urzozoaren falta zikinak dauden. Beraz askotan, naturak eta aurrean baditugu gure ondorioak edo ezagutzaren gainean egoteko aukera. Bakarrik behatu eta fijatu beharra. Gure lankideak Otxogorri Gaina mendian eta honen natur ingurunetan ibili dira, eta gu gaurkoan ondokerri hor bildu gara, Uztarrozera. Uztarrozen Nafarroa Garaiko ipar-ekialdean dagoen udalerri bat da, Erronkariko ibarrian aurkitzen da Uztarroze errekaren ertzean, Iruñetik 104 kilometrotara dago, gutxi gora bera, eta hau da 150 biztanle inguru ditu, baina benetan gero neguan bizi direnak 50 inguru dira. Eta orain goazen Uztarroze ezagutzera. Uztarroze Nafarroako ipar-ekialdean dagoen udalerri bat da. Zuberoako mugatik gertu dago eta Erronkari ibarreko herrien artean iparraldekoena da. Gainera Zaraitzungo ibarretik gertuen dagoen Erronkariko herria da ere. Abeltzaintza tradizio handiko herria da eta bertako esneki produktuak oso ospetsuak dira. Gazta eta Trashumantzia museo txiki bat dago bertan. Eta museoan ikusgai daude ofizio zahar horri buruzko tresnak, argazkiak eta jantziak, baina aldi berean erakusten dira gaur egun Erronkariko gazta goxoa egiteko erabiltzen dituzten teknikak. Gaurkoan Zaine Arriortuarekin gaude, Zaine Uztarrozeko gazte bat da eta Erronkariko eski eskolan lan egiten du. Kaixo, Zaine, zer gauz? Kaixo, ongitazu. Ondo. Bueno, konta iguzu, non gaude gaurkoan? Bueno, gaur Uztarrotzen gaude, Nafarroako ipar-ekialdean dago, Pirinioetan,
eta Erronkari Ibarrako herririk altuena da. 870 metrotara dago, gutxi gora bera. Eta bere mugak dira Larraina iparraldean, Izaba, Erronkari, Bidangotze, Otsagi eta Ezkarotze baita. Bueno, eta hemen Uztarrozen mendi zinguraturik gaude, beraz, herriak ze harreman mota dauka bai mendiarekin eta bai natur ingurunearekin ere. Zu esan duzun bezala, mendi zinguraturik gaude, eta abeltzaintza eta basogintza izan dira hemengo bizimoduak. 30 urtetik ona asko aldatu izan da ekonomia eta basoak, orduan orain mendia turismorako erakargarria da, baina hori erreklamazio bezala edo. Baita emakumeak ere joaten ziren espartinak egitera, Maulera, eta bere ibilbidea joaten zen menditik, hemendik Mauleraino. Eta oraindik badago jendea abeltzaintzan eta nekazaritzan lan egiten duena? Oraindik badaude, baina oso gutxi, oso gutxi. Gehiena turismoan egiten dute lan eta zerbitzuetan. Eta zain zure harreman pertsonala mendiarekin eta ingurunearekin zein da? Nire gurasoek mendia maite dute, mendizale amorratuak izan dira, eta txikitatik eraman ninduten mendira. Baita orain neguan iparrek eski irakasle bezala egiten dut lan, orduan nire bizimoduan dago mendia. Bai, izango da bai lanari begira eta bai aisialdi begira, ez? Hori da, bai. Iritsi gara Otxagorrigaina tontorrera, 1920 metro dituen tontorra. Gure gaurko ibilbidea Uztarrotzetik hasi dugu eta mintzateko pista hartuz, bai, borda edo etxola txiki batera heldu gara, mintzateko bukaeran dagoen etxola txiki batera. Hortik, Barazeako lepora joan gara, poliki, bai, eta Barazeatik Magalean dagoen bide sidorre batetik GR-a jarraituz, hemengo lepora, bai, Barazea eta Otxagorrigaina bere izten dituen lepora. Gero hortik, Gizton kilometro vertikala daukagu gora, 700 metro gutxi gora bera eta 250-300 metroko desnibel positiboarekin. Oso gogorra da azken txanpa hau, baina bueno, merezi du. Azkenean hemengo parajeak eta mendiak izugarrizkoak dira. Hemendik Pirinioak ikusteko aukera daukagu. Arlas, Auñamendi, Irberregemaia, Petretxema, bueno, azkenean gure eskuinaldean edo Aragoin geratzen diren Pirinio guztiak. Nire ezkerraldean berriz, hemendik Larrau portura joateko aukera daukagu, bai? Eta bertan, Larrautik hori mendia, lehenengo 2000 Pirinioetan. Hortik, badakizue, Zaraitzu baiara dago. Eta hemen berriz, Mintxatetik Erronkari baiara. Guk etorri garen bidetik zehazki. Orain, gure bueltako bidea berdina izango da. Poliki, vertikaletik jaitsi beharrean, GR hartuko dugu, bai? Eta lepora iritsiko gara. Hortik,
etxolara eta mintzateko bidea jarraituz, poliki-poliki Uztarrotzera iritsiko gara. Beraz, orain zeo zerredan, jan eta bagoaz. Bueno, Otxogorri gaineko bidean, batez ere, garatzen den ekosistema bada pinudia. Hasieran behintzat, aurkitzen ditugu pinu gorriak, hementxe Erronkari ibarrean, batez ere, lehendabiziko Malkarretan aurkitzen den baso potentea dena. Pixkaz, ekosistema horren barruan, bigarren geruza batean, batez ere aurkitzen ditugu ezpelak, bai. Oraintxe, garai honetan, eta Piriniotan, lore pila aurkitzen ditugu, eta intsektuen aktibitatea oso handia da. Pentsa, Europara eta Nafarroara, etortzen direla espezie desente bakarrik ugaltzera leku hauetara. Bai udako zein udazkenetako garaiak heltzen direnean, ospa ingo dute. Ugalketaren ondoren, berriz ere Afrikara joko dute. Oraintxe hemen, loreak, intsektuak eta jateko elikai ugari agertzen dira, bada gure mendi altuetako produkzioa itzela delako. Gero produkzio hori etendu egiten da, negua dator eta dena elurrez josten da. Pentsa, eremu gutxi horretan, zenolako bizitasuna egon daiteke eta bakarrik fijatu behar dugu eta gure ingurura begira egon zenbait landare zein edozein koloretako lorek, intsektu eta beste animaliak pixkat ikusteko. Oreinen ugalketa garaia da, basurdeena ere, eta apurka-apurka udazkena hurbiltzen denean, zuhaitzen eta loren fruituen produkzioa ere ugariagoa izango da. Eta aldiz, neguan gurekin Ipar Europan ugaldu egin diren beste espezie batzuk aldaketa emango diete orain joango diren insektu jalien ugalketaren ondoren, nitxo hori edo leku trofiko hori pixkat osatzen joateko. Bueno, hementxe ikusten dugun intsektua listorra dirudi eta listorraren mozorro dauka, baina ez da listorra. Bada euli bat, listorraren itxura hartzen duena badirudi arriskutsua dela, baina ez da. Ez du ziztadarik ematen, eta askotan estrategia horiek hartzen dituzte zenbait izaki, arriskutsua diren beste baten ordezkoa edo sortarazten duten beldurra hori emateko. Hauexek libatzen ari dira, hemen behar dituzten gai organikoak
ugalketarako lortzen. Bueno, gure basoetan aurki dezakegun beste izaki bizidun bat likena da, edo zenbait espezie daude. Zer dira likenak? Erdi alga eta erdi ontxo diren izakiak dira. Zertaz elikatzen dira? Usteltzen ari den gai organikoetaz elikatzen dira. Honen izena baduela pixkat itxura adartsua bezala, deitzen da ebernia. Hau lehortzen denean erregaia da. Oso arriskutsua da, ze berehala piztu daitezke. Horrela, oso importantea da pixkat abisatzen gaituztenean sute arrisku handia dagoenean, konturatzea zenolako produkzioa, likenen produkzioa egon den gure basoetan. Polita da lupara ikustea izaki hauek, ze ugaltzen ari direnean horrelako pilota gorritxoak edo itxurako borobiltxoak izaten dituzte. Bakarrik fijatu behar, eta hauek orain nahiko lehortuta daude, baina ikusteko aukera ematen digu. Eta hemen herrian ze giro mota daukazue? Hemen herrian asko aldatzen da giroa neguan eta udan. Negukoa 55 biztanle inguru gaude, orduan elkartasunean, komunitatean, lasaitasunean bizi gara, eta etorri gara 15 inguru gazte, ona bizitzera orduan, giro gaztea sortzen ari da. Eta udan asko aldatzen du kontua, kanpoko jendea etortzen da, Iruñetik ere, orduan 140 inguru edo gehiago biztanle gaude eta beste giro oporretakoa eta disfrutatzekoa ere. Eta neguan esaterako ez dira hainbeste turista etortzen, ona? Neguan etortzen dira turistak eskiatzera, baina askoz gutxiago. Udan baino. Udan triplikatzen da turismoa, baiara osoan. Eta neguan zehar orduan hemengo Uztarrozeko biztanleek zertan lan egiten dute. Imaginatzen dut, udan hainbeste turista badude, bai ostalaritzan, landetxetan, eta igual naturekintzetan egongo dira lan egiten ez, baina neguan zehar? Neguan zehar, eski kanpaina eskolarra hori ematen dugu lan asko guztiontzat, bai eski irakasleentzat, ostalaritzan ere, dendakoentzat, jende gehiena horretan egiten dugu lan, baina daude beste postuak leku guztietan bezala. Moldatu behar zara pixka denboraldietan hemen lan egiteko. Eta udan badaude arroietan egiten dutenak lan, eta besteok, ni adibidez piszinan egiten dut lan, bakoitzak alduen tokian. Eta aipatu diguzu lehenago etorri zaretela 15 gazte ona Uztarrozera bizitzera. Zergatik uste duzu orain erabaki duzuela edo gazte orokorrean erabaki dutela ona etortzea? Uste dut gehienak pentsatzen dugula hemen bizitzea kalitate handikoa dela. Eta hori bilatzen dugu. Lasaitasuna, elkarlanean bizitzea, natura ere gustatu behar zaizu, edo mendia, eta hori. Eta orain gaioz pizkat aldatuz, ze jai edo ospakizun berezi baituz hemen herrian? Hemen herrian Karmeneko jaiak daude. Noiz dira? Uztailak 16. 5 eguneko jaiak dira,
horiek dira jai nagusienak. Eta gero, inauteriak ospatzen ditugu, mostrenkoen eguna, azaroan dena, pixkat egun berezia hemen herrikoentzat. Eta, patroia, Santa Engrazia dela, Ama Virginia eguna, eta mugen eguna, egiten dugu ospakizun bat Larraineko mugekin. Eta herrikoek egun horietan nola prestatzen dituzue jaiak edo zekintza motak egiten dituzue? Karmeneko jaietarako egiten da jai batzorde bat, eta gehiena hortik antolatzen da. Ekintzak herri guztietakoak bezala. Bazkariak, afariak, musika, antzerkiak, pilota partiduak ere, eta mostrenkoen egunetarako mostrenkoek antolatzen dute. Mostrenkoak deitzen zaie hemengo kanpoko diren bikotei. Orduan bere jaia da. Beraz, herrikoek ez dugu parte hartzen, bakarrik parrandarako. Beno lagunok, mintzateko pista bukatu dugu hemen atzean, eta txabola honetara heldu gara. Hemendik, gure eskuinean La Kartxela mendia geratzen da, eta gure bidea Barazeako lepora da. Hortik ezkerrera hartu eta bertatik Otxogorri gainera joaten. Hemen horrentxe bertan 1400 metrotara gaude, eta gogoratu Otxogorri gaina 1920 dagoela. Beraz, geratzen zaigun azken txanpa hau oso maldatsua da. Goazen! Beno lagunok, atera gara Uztarrotzetik eta herriaren bukaeran berehala kilometro batera Mintxaten sartuko gara. Hemendik pista jarraituko dugu eta poliki Otxogorri gaina tontorrera joango gara. Bai, hemendik orain pista zati luze handi bat daukagu. Orduan poliki eta batez ere gaurko eguzkiarekin ura hartu eta goazen. Beno lagunok, bagoaz poliki Mintxateko pistatik barna. Gainera erreka ondoan daukagu eta gaurko eguzkiarekin freskotasuna ematen digu. Poliki hemendik altuera hartzen joango gara eta etxola edo txabola batera helduko gara. Gainera hemen pistatik barna noizean behin tontorra ikusteko aukera daukagu. Beraz jarraituko dugu gure ibilbidearekin. Bueltako bidean gaude eta hemen sartu gara Mintxaten. Hemendik erreka pasatzen baita eta gure oinak errekuperatzeko ura hotza baina bikaina dago. Gure ibilbidea azkenean 26 kilometro izan dira. Luze egiten da, bai? Azkenean Mintxateko pista oso luzea da.
poliki gora doa, baina gero Lepotik, ja, Txabolatik, Otxogorrigainara 3 kilometro daude bakarrik, bai? Beno, orain ja, bueltako bidea egina ja, hemen hankak errekuperatuko ditugu, eta hemen Uztartzera 2 kilometro besterik ez ditugu. Bueno, esan bezala, gure ingurunea behatuz, zenolako taupadak edo nolako egoeran dauden jakiteko aukera daukagu, ez? Hementxe adibidez, itzaletan, baso baten erdian, zenbait izaki agertzen dira. Izaki batzuk, landare batzuk adibidez, insolazio ordu asko behar dituzte, beste batzuk aldiz gutxiago. Adibidez, kasu honetan, hemen inguruan aurki ditzakegun marrubi landareak, eta askotan, haien tamainaren arabera, haien garapenaren arabera, edo haien osto edo eta enborraren koloren arabera, jakin dezakegu arazoak dituzten edo osasuntsu dauden. Hemen adibidez, badugu pagotxo txiki bat, pinu gorriaren pean bizi dena, inguruan izeiak ere aurki ditzakegu, hemen Erronkarin, eta fijatzen bagara haren pago txiki honen ostoetan, askotan komentatzen digute edo asaltzen digute zenolako arazoak edo zenolako osasun egoera daukaten. Hementxe, egitura berezi batzuk aurkitzen ditugu, eta hauexek dira intsektu baten arrautzaren egiturak, non pagoek egiten dutena da, defentsa moduan inguratzen dute intsektuaren larba garatu ez dadin, eta horrela antzematen da pixkat ale hontan. Aterako da, eta hasiko da hostoetaz elikatzen. Askotan, bai parasito hauek, edo hostoen tolestura, edo hostoen txuritze, edo tauriste, edo lehorte garaietan, ikusten dira zenolako arazoak dituzten, edo aldiz osasuntsu dauden. Eta gero, kudeatu dezakegu, eta arazoari pixkat aurre egin, pixkat adostutako modu eta beti ere osasuntsu batean edo osasuntsuen posible bada. Gaurko saioan, Otxogorrigaineko naturaren eremuaren natura eta animaliak eta landareak zuen ganatzen eta erakusten saiatu gara. Espero dugu gustatu izana eta gaurkoz egiten duen beroarekin izei baten pinaburuaren geruza bezala saiatuko gara basoaren pean gure burua gordetzen. Mila esker arretagatik eta hurrengora arte. Eta, hemen herrian zein da euskararen presentzia? Herri hontan hitz egiten zen Erronkarieraz, Erronkariko euskara zela, eta 1981an hil zen azkeneko iztuna. Iztuna, bai. Bai, zela Fidela Bernat. Hortik aurrera, euskararen presentzia galdu egin zen, baina badaude herriko termino guztiak euskaldunak direla, etxeak, abizenak. Gaur egun, ikusten da geroz eta gehiago euskararen presentzia handitzen ari dela. Eta behintzat, agurtzea, jendearen artean, euskaraz egiten da. Eta esaterako belaunaldi berriek hitz egiten dute euskaraz, edo nabari da gehiago belaunaldi berrietan?
Bai, hori, gazte gehiago etorri garenez, euskararen presentzia ere handiagoa da. Eta herriko txikienek ere hitz egiten dute euskeraz? Herriko txikienek, bueno, badakite euskaraz, bai, oso txikiak dira, orduan momentuz ikasten ari dira, baina, bai, euskaldunak dira guztiak. Eta, bueno, bukatzeko botako dizut azken galdera, imaginatu lagun bat etortzen zaizula ona Uztarrozera bisitan, ze plan mota edo ekintza mota egingo zenituzke berarekin, eta, bueno, bai herrian eta bai inguruetan ere? Bueno, Uztarrotzen bertan baditugu txoko politak ezagutzeko, paseotxo bat emateko herrian zehar, badaukagu ere ibaiko piztina bat, baino bat hartzeko, udan, guraldi txarra egiten baldin badu frontoia daukagu ere, oso handia, partiduren bat jolasteko, eta, bueno, mintxateko arroia oso polita dela, hortik igo altzara 8 gaineraino, tontorreraino. Bestela, Belagoako baiara, oso polita da, baiara osoa, Erronkariko ibarra guztia. Bai. Eta agian ekintzak izango litzateke ezberdinak neguan edo udan eginda, ezta? Bai, antzekoak izango ziren mendian egingo zirelako, baino neguan eskia, raketak eta egin ditzazkezu, eta udan beste plan. Bai, gerileku hortara bidez, ezta? Bueno, eskerrik asko zaine guztiarengatik, eta, bueno, gu jarraituko dugu hemendikan bisita. Bale, ez zuei eskerrik asko, eta ongi pasa hemendik disfrutatu. Eskerrik asko, agur. Uztarrozeko terrazonetatik emango diogu amaiera gaurko saioari, bisita polita izan dugu gaurkoan Uztarrozen, eta zainek esan digun bezala, hemen badago igerileku bat, beraz guk ez dugu denbora galduko, eta beronekin goaz bainutxo bat hartzera. Agur, hurrengora arte! Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.